hezkuntzan erabiltzen ditugu zenbait mantra, ezta? Eta horietako bat da ikasleak izan behar direla protagonistak. Eta, herrikiden hoxe da saiatzen gen gauza batako bat, ez? Ikaslea izatea protagonista. Eta gaur hori da egiten ari direna. Gure ikasle bitartekariak ari da lehen hezkuntzako gela guztietik pasatzen, azaltzen zein den beraiek egiten duten lana bizikidetza eta gatazkaen kudeaketa horietan. Hau da, benetazko ikaskuntza eta zerbitzu bat. Eta askotan esaten dugu, dakienari utzi behar zaio gauzak egiten. Hau dakite gauza horien nola egiten diren. Askotan, helduok baino hobeto. Eta hori da gaur egiten direna. Protagonistak izan herrikideko proiektuaren barruan, ikaskuntza eta zerbitzu bat osatzen egon, eta bestei adierazi zein den beraiek aportatzen dutena herrikideko komunitate honi bizikidetza arloan. Kaixo, gu Mikel eta Dalal gara eta gaur bitartekaritzari buruz hitz egingo dizuegu. Badakizu zer da hasieran, zer da bitartekaritza? Bai edo ez? Ez? Ez. Gaur ikasiko ez. Gure aurkezpenean hitz egingo dizuegu. Zer da bitartekaritza? Zein da gure lana? Guri nola eskatu laguntza? Nola eta nora jun bitartekaritzara? Arauak daude, orduan esango dizkizuegu. Bi bideotxo, antzerki bat ingo deu. Eta gero kiz bat zer ulertu zuen. Zer da bitartekaritza? Bitartekaritza da bi pertsonen artean haserretzailenen jun behar dute bi pertsonen gana zapilaren jakin. Hau da. Eta gero laguntza eske nahi dutela berriz lagunak izan edo eta juteia harreran dagoen gela batea eta hor konpondu dute arazoa. Gure lana da, lehenago Mikelek esan duen bezala, zuekin jun bitartekaritza gela, eta zuen arazoa guk ez dugu bideratzen, baizik eta zuek egiten duzu, eta orduan gu bakarrik lagundu egiten dugu. Guri nola eskatu daiteken laguntza, leheno esan duen bezala, zapil laranjaren gana jun behar zeaten. Bi pertsonena eta laguntza eskaini. Eta jun nahi dezuela bitartekaritza saio bat itea berriz lagunak iteko. Nola eta nora joan bitartekaritza? Nola? Gurekin, eta bi pertsona haserre daudela. Baina, egon berzete ados nahi dezutela jun. Eta nora? Leheno Mikelek esan den bezala, harrerara. Hor dago atetxo bat, eta han lau aulki eta han esertzen dut. Daude arau batzuk betetzeko bitartekaritzako saio baten, ez behar mazeate jun, nik zezu jakingo zentzu dien, eta beti egia esan behar dela, ez astoratu, bestea utzi itzaiten da honen, ez guk emango ditu txandak, Baina egia zuek bizi dezuena. Guain ingo da antzerki bat, zuek ikusteko hobeto, bale? Hau izan da, pixkat, bitartekaritza. Nola dan, bale? Eta ez euki beldurra ukitzeko. Oida, ez euki beldurra juteko, hau ez da zigorra bat, bale? Hau izan da guztia, espero gustatzen. Agur!